batekin, Baterik ate oitura zarra, aurten berritzeko asmoz. Venga! Ez gaude oso aberaz diruz, ez da ere horietakoz. Baina ez da dixano gabiltza, la kantana. Urte batzu bamazkiu, juntatze hemen zazpitan izaskunen, eta iteiteu hemen izaskun auzoko baserri gehientxunak. Da normalen asten zehar tokatzeanen atxalde ziteiu, jendea lanen da tokatzealako, eta beak ez dio etxeneoten, da asteburu tokatzen ba berriz, Ibarrako egialde auzoa eta izaskun. Baina urten asten zehar nola tokatuan, izaskun bakarrik beharko jo. Asteko jaia zutela gaurta tabernaren itxiera, guregatikan iriki dute privilegiatua gera. Dios te salve, ongi etorri, Gabon jainkoa direla. Bestetan gutxixo juntatze geha, eta aurten gaztezuloko gaztek animatu zaizkigu, eta juntatu geha 30 bato. Eta, bueno, daldea gaztetzen jutea ondo do, eta animo jaukitzea bintzat. Azkenen ohitura politua da, eta ez dugu galdu nahi, eta, bueno, zaharrako haindik mantendu ite eta gazteko haintxe sartzen hasi, eta, bueno, hainbeste urte ite da. Gaztezulo ekarri zen proposamen bat, eta proposamen horrekin batzuk animatu ginen, bestek ez, etxengatu ja. Eta ingo dugu kantatu kanta bat, eta baserri bakoitzu igual lehenengo tortia patata emateko, hurrengon txistorra, eta hola, txandaka, gauza zen nioz jaten. Jungo geha baserri zaserri pixka kantatzen, eta hoxe, gau arte. Aurreko urtetan generalen ikastolak inatatze ginen, da urten nola gaztelekun komentatu iguen, hemen. Nere ustetan etxe ontatik nausiak alde egin du.